bezala. Genozidioa stop. Lehenengo batez ere guztioi pazientzia eta lasaitasuna eskatzen dizuegu. Eta mila esker etortzeagatik guztioi. En la que nuestro silencio sea el grito más grande para lanzar a toda Europa. Genozidioa stop. Bi esker etortzeagatik, benko sektoreko jendia mesedez, hartu zuen lekua, toma su espacio en el primer sector. Benko gauza, eskatuko dizuegu behin zuen sektorean zaudetela, ezer ese grito silencioso llegue a toda Europa y que de una vez por todas hagamos realidad esto del genocidio. Honekin, azken finean, bombardaketa bat irudikatu nahi dugu. Genocidio. Y lo que queremos es que vosotras y vosotros nos ayudéis precisamente a hacer ese vídeo. Gauza bat baita ere aurreratuko dizuet, seinal bat izanen da, nolabait ere ja grabatzen hasteko, eta erabiliz, mesedez, espazio osoa erabiliz, irudikatu nahi duguna da, dana pertsonez beteta izatea, eta guztioi hori da zuzen ere eskatzen dizuegu. Esperando a que vaya llegando el resto de las y de los participantes. Arratsaldeon guztioi, mila esker etortzeagatik, gaur ikaragarrizko e intentamos hacer ocupar cuanto más espacio sea posible. Mesedez, ez izan beldurrik erdian esertzeko, ¿vale? Y que seáis vosotras y vosotros, con vuestros cuerpos, quienes podáis lanzar ese grito mediante ese vídeo, ¿de acuerdo? Sobre todo que llegue a toda Europa para decir genozidioa stop. Jende gehiago eta jende gehiago mila esker, jende pilo bat behar dugu, halako bat nolabait ere Europa osora bidaltzeko, esateko genozidioa stop. Mesedez okupatu ahalik eta espazio gehien, gero egon beharko zarete etzanda. Por favor. Guztioi arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Buenas tardes, bienvenidas. Así como ahora ya spoilerrekin, vamos a empezar con los spoilers. Eta zer gertatuko da nolabait ere lasai hartu zuen lekua, etzan begiak itzi, mesedez mobilak gorde, zerbeti tentazioa badago, hau grabatzeko, baina guk grabatzeko en posición tranquilamente a esperar a que podamos grabar ese plano. No os preocupéis y luego ya lo participaremos con ustedes, ¿vale? Vale. Pues dejamos aquí un sitio para después. Vais a conseguir. Luego nos ayudamos entre unas. Txubiar dugu esaten. Genozidioa
stop. Mil esker etortzeagatik, ongi etorriak, bienvenidas y bienvenidos. Y hoy vamos a lanzar un grito potentísimo, un grito que no solamente lo estamos preparando aquí, sino que a la vez está pasando en Bilbao. Y con todo eso, mila esker etortzeagatik. Orain, jende osoa etortzen denia, bukatzean dugunean gutxi gora bera, cuando llegue toda la gente, cuando más o menos nos hayamos sentado todas y todos, egingo dugu alako moldaketa txikitxo bat, ¿vale? Beraz, haremos unos pequeños arreglos, ¿vale? A ver cómo nos queda todo esto. Desde hoy queremos que sea silencioso, pero queremos que sea súper potente. Y queremos decir, genocidio, stop. Gogoratzen, oso ondo, pazientzia ikaragarria izaten ari izaten. Me dicen que a ver si podría ser que nos levantemos todas y todos, ya siento después de haberos hecho sentar, ahora os vais a tener que levantar, y dar 2 pasos hacia la grúa. ¿Sí? Todo el mundo se levanta 2 pasos hacia la grúa y nos volvemos a sentar. ¿De acuerdo? Barkatu, esto parece ya el aerobic de la tele. Zango gara, begiak itxi, isiltasuna mantendu, bakarrikan entzungo dugu musika, eta hortikan grabatuko dugu guztia. Eta
Mila milioi esker guztioi. 1000 millones de gracias. Genozidio bat, gure begien aurrean, genozidio bat. Herri baten, bere lurraren eta biztanleriaren suntsiketaren lekuko izatera da mundua. Hainbat estaturen eta erakunderen konplizitatearekin. Dagoeneko historiako handienetan dagoen basakeri honen aurrean. Iruñetik, tinko, amorruz eta ozen esaten dugu. Ez garela geldirik geratuko. Ez garela isilik egongo. Ez gaituzela konplize izango. Alderantziz. Aurrean izango gaituzte, aurrean eta Palestinaren ondoan. Palestinako lurrean gertatzen ari dena ikusi hutsa jasanezina bada, zer dokela egunero etxean, sendian, norberengan bizitzea. Egunero heriotzaren eta suntsiketaren zain, egun bat bestearen atzetik. Basakeria honen lekuko garen munduko herritarrok Palestinako genozidioa alegina gertatu zenean, historiaren zein aldeetan geuden, esan beharko dugu etorkizunean. Eta esan beharko dugu zer egin genuen hura geratzeko. Historiaren zein aldeetan geuden. Historiaren arori ilunetara itzultzea edo etorkizuna defendatzea erabakitzen den bide gurutze historikoan gaude. Gure munduarekiko une erabaki horretan gaudela jakitun gara. Horregatik, gutxitan bezala, milioika gara, mundu osoan, kalera geratzen ari garen herritarrak. Badago, esperantza. Asko gara, mundu osoko kaletan. Badago esperantza. Asko gara, mundu osoko kaletan, nahikoa da, esatera atera garenak. Bestelako mundu bat nahi duguna. Gu ere, hemen, Euskal Herrian, Berlinaren herrian, historiaren alde egokian kokatu diren milioika herritarrekin batera goaz. Guk ere, giza duintasunaren simbolo bihurtuen Palestinako herriarekin bat egiten dugu. Eta hemendik, ozen aldarrikatzen dugu. Ez, estatu sionistari ez. Eta bai, Palestinako herriaren eskubideei. Eta gaurko egunen, bereziki, Europar Batasunari exibitzen diegu. Ez dezatela kolaboratu, ez aktiboki, ez pasiboki. Israelgo estatu sionistarekin. Europar Batasunari exibitzen diegu bere esku dagoen guztia egiteko basakeri honekin amaitzeko. Nahikoa da. Entzun dadila mundu osoko herri eta hiriburuetan kalean gauden milioika herritarren oihuan. Gure izenean ez. Hemen jarraituko dugu, genozidioarekin amaitu eta Palestinako herriaren berezko eskubide guztia aitortu arte. Egiten dugun ezer ez da nahikoa izango, baina ezer ez dago soberan. Entzun dadila Iruñetik Palestinara, lau haizetara gure oihua. Genozidioari ez, ora Palestina askea! Símbolo de dignidad y aclamamos